Zera, gure laborategian ahotsaren inguruan egiten dugu lan, eta saiatzen gara, beste zera batzuen artean, ahotsak sortu, sintetizatu eta ahotsak errekonozitu. Kontua da, ahal izatea makina bati hitz egitea eta makinak berak ulertzea esaten duguna. Nik sorte handi izan dut, laborategian, lantaldean laguntza handia izan dut eta haien indarraz be, aurrera egin. Ingenieritza arloan behintzat, nahiko normala da, enpresak agertzea guk garatutako sistemak erabiltzeko. Eta orduan, proiektuak egiten dira eta holan ikusten da nahiko argi nola pasatzen da ikerketaren emaitza gizartera. Holako bilguneak interesgarriak dira beti. Beste ikertzaile batzuekin egotea eta esperientziak elkartzea gauza hona da beti.